Egun zertiko zazpiak dira. Zelo gura. Zer gertatzen zaio? Hildar dago? No, he's asleep and he's dreaming. Dreaming? Baina zer esan nahi du itzarar horrek? Ametxetan dagoela dio. Ametxetan? Uste dut ametxekin dioen abesti bat dantzatuko dutela gaur. Bai, laugarren mailakoak dantzatuko dute. Zalo bero bat haientzako. Hori da, lagun norbait pareta